Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutani batera, geldi ezinak gera. Kantu bat, bizitako guztiari, kantu bat. Segingo gara. Gaurko egunez, lehen mundu gerra amaitu zen. Alemaniak armistizioa sinatu eta Frantziari Alsazia eta Lorena itzuliz. Eguerdiko 11etan isiarazi dituzten kanoi eta fusiak. Milioika izan ziren borrokan hil edota desagertuak, preso hartutakoak eta ospitaletan zenduak. Berebiziko eragina izan zuen gudak Ipar Euskal Herrian. Soldadu deitu zituzten 18 eta 55 urte bitarteko gizon denak eta 6.000 hil egin ziren gerran. Horregatik, Lapurdin, Nafarroa beran eta Zuberoan belaunaldi oso bat desagertu zela esan ohi da. Frantzia defendatzera joan ziren haietako askok ez zekiten frantsesez, baina mort pour la patrie bihurtu ziren. Berea etzen aberriaren alde borrokan hil baitziren. Gertakari honekin, erlazionateko liburua Lehen mundu gerra eta Euskal Herria Eneko Bidegainek 2014an argitaratu zuena. Liburu honek lehenengo mundu gerraren hari nagusia kontatzen ditu, baina Euskal Herriko ikuspegitik kontaturik. Bereziki, gerraren aurrekari eta ondorio politikoak aztertu ditu, baina baita ere soldaduen bizipenak zintziren. Orduzu liburu gomendia eta bestia nola ez entzuten ari garen hau. Kaleko urdangak taldeak egindako Mort pour la patrie letrak ondo azaltzen du. Euskaraz baizik ez egiten haiek haiena etzen aberriaren alde. Eta hildo beretik jarraituta gaur mitxoletaren eguna da. Eguna hau Commonwealth of Nations edo nazioen mankomunitatean ospatzen dute bereziki. Lehenengo mundu gerran hildakoak oroitzeko. Efemeride honen ikur bereizgarria Poppy Flower, oroimenaren amapola da. In Flanders Fields, gerra poemaren ondorioz ikur bihurtu zena. 1915an idatzi zuen John McCrae teniente koronel medikoak. Gudu zelaian hildako berekide baten hietan idatzi zuen olerkia. Poema horretan, gerran erotakoen hilobien artean hasten ziren mitxoletak aipatzen ditu. Eta bestia aukeratzeko lanik ez, garik amapola deituriko besti bat baitauka. Amapolek baretu itxan naute, piztu itxan naute, izorratzen naute. Amapolek baretu itxan naute, piztu itxan naute, izorratzen naute. Amapola zai bat daukat. Eta gaia guztiz aldatuta, gaur azaroaren 11 ezkongabeen eguna da. Egunaren jatorria Nankingo Unibertsitatean dago, eta 1983tik ospatzen dutean. 11 egunean ospatzeagatik 11 bikoitza izen ez ere ezagutzen da. Eta data horrek Txinako gizartean estres maila pixka bat murriztea bilatzen du. Izan ere, ezkontzeko presioa handia dute. Ikerketek diote gutxi gorabehera 20 milioi ezkongabe daudela Txinan. Hala ere, gaur ez dute bikotek iderik topatuko. Izan ere egun hau kontsumoan oinarritutako egun bilakatu da, besterik ez. Bai, online salmenta plataformek zuzeneko transmisioak, flash eskaintzak, produktu berezin estrainaldiak eta erosleak erakartzeko gamifikazio estrategiak barne hartzen dituzte marketing kanpaina sofistifikatuak garatu dituzte. Bere garaian maitasunaren ospakizun batetik kontsumo handiko data batera aldatu zen Valentin deunaren eguna. Ba hori segertatu da orain ezkongaben egunarekin. Baina guk salmentak alde batera utzi eta egun honen nortasuna berreskuratu nahi dugu. Beraz, abestu dezala Shakirak, zeren eta bai, soltero egotea modan dago. Estoy suelta y ahora puedo hacer lo que quiera. Se pasa rico soltera. Yo tengo derecho de portarme mal para pasarla bien. Estoy suelta y ahora puedo hacer lo que quiera. Se pasa rico soltera. El día está pa' bote de playa y para pasarme de la raya. En la arena sobre la toalla. Ese plancito nunca falla. Esta nena tiene fans y el corazón partido como Sans. Muchos son los que me tiran, pero pocos son los que me dan. Soy selectiva, poca trayectoria.
Abestia bai, baina liburua ez dugu aipatu. Abestiekin gertzen den bezala, liburu gehiago eskaini zaizkie maite minduei ezkongabei baino. Halare, aurkitu dut gomendatzeko irakurketa bat. Bota ba, ziur entzule askok eskertuko dutela eta. Ba, Christopher Okikboren poesia kaiera, Susak argitaratutakoa. Carmen Irizar segurolak egin zuen itzulpena. Bertan, emakume ezkongabe tindustatuen dantza deituriko poema bat dago. Nik agian Karmele Jaioren maitasun kapitala gomendatuko nuke. Horrelako historiekin argi dago. Hobe ezkongabe harreman toxiko batean baino. Esango nuke. Diogunde abruari ateotza, giltza eman nion eta orain badakin honegin oska. Zabaldu nion nire harima, sexua eta burua, galdetu nion egia altzen eman zidan musua. Baiet zioen, baina etzen izan mantendua mezua. Borrokan nabila matatzeko. Eta beste egun bat topatu nik hemen. Gaur, umezurtzen mundu eguna da. Urtero, azaroko bigarren astelenean ospatzen da egun hau. Oso efemeride esanguratsua da eta zurtasun egoran dauen milioika aurren egoera nabarmentzen du. Munduko herritarrak errealitate sozial horren inguruan sentsibilizatzeko. UNICEFen kalkuluen arabera 150 milioi haur umezurtze daude mundu osoan. Baina datuak ez dira oso zehatzak, datu globalen estimazio gehienek ez baitituzte barne hartzen esplotazioaren eta salerosketen biktimak direnak adibidez. Eta hemen liburu asko gomenda genitzake. Alejandro Tapia Perurenaren Katxalin umezurtza, Agustin Anabeitarteren Poli mutil umezurtz baten ibilaldiak, Iñaki Zubiriren Patxi umezurtz baten gorabeherak, eta Xabier Lizardiren umezurtz olerkiak adibidez. Eta bestetan Lierren Erostrato adibidez. Zietan bilatzen duzu asea, zure nia hain da sendo, gukabe ezer ez dela, umezurtza izateaz kontzienteak da horbela. Erostrato bat, pospolo. Zete mazoa dana horrela bai, doinu hauekin gonbidatuak aurkezteko pres gaude. Asteari hasiera ona bateko txiri buelta egingo dugu. Josune Belez de Mendizabalek oztopo zutoinak eta udaltzaingoa aipatu nahi eskigu. Kexatzera oteator? Valentzian gertatutako guztiaren aurrean hainbat pertsona izan dira Bolondres lanean, eta horietako bi izango ditugu gaur gurean. Gainera, puri-purian dauden telesail eta pelikulen zerrenda osatu dugu. Eta Nepo Baby kontzeptua hitz egingo dizugu. Eta ez, Nepo Baby eta Sony Angelak ez dira gauza bera. Hau kontzeptu festa hemen bigarren kafean etorri goxo hartuko zaituztegu hementxe gure laborati honetan, beraz piztu irratia, entzun adi, guk kafea badaukagu, eta kafea ez baduzu nahi, txokolati pixka bat ere eukitzen dugu. Gaur, azaroak 11 ditu, eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin, June Romateti barguren egunon. Astelenon. Astelenon. Zuekin, Eire Maia Manterola, egunon. Egunon. Eta hementxe, ni neu, Goiuri Ezeiza Arandia, zuekin egoteko irrikaz. Bigarren kafeak 857 ditu, azaroak 11, goizak 10 eta 21, eta gu hementxe gaude, zuekin gai asko jorratzeko.
Galtzeko leiotik. Esan bezala egunon guztioi, solteroei, origamian zale zaretenei, zeiginago umezurtzei, liburu denda zaleei, bueno, horixe. Egunon guztioi gu hementxe gaude, gure maiteutak zuekin elkar banatzeko prest, eta oraintxe bertan belarritako erori zait, beraz nik ezin dut hitz egin eta June hasiko da izkatan, ze nahiko lan baditut nik hemen. June, ze maite duzu? Nire maite dut jongo da pixka eta atzoko egunetik tiraka, nik urtero Behobia berdin ikusten dut. Berdin esan nahi dut badaukadalako itura bat. Lehen lezotik pasatzen zen momentuan, beti txoko berean jartzen ginen ama, anaia eta hirurok, pasatzen zirelako normalean osaba eta izeba eta zerbait bota barroa zuten guri ematen zigutelako. Eta orain, ibilbide aldatu zenetik, horretako Zumbarrio plazatik pasatzen da eta bertan txoko berean jartzen gara urtero, badalagolako ere familiko besteren bat pasatzen dena eta behintzat beraia jakiteko nun gauden. Eta nire maite duta da ohitura hori, naiz eta aurtengoan ezin izan dudan bete eta ahotsa galdu dudan Donostian oihuka lanean egoelako. Baina bai, maite dut hori. Minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean. Denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Bueno, txatean ere egunon esaten digute, egunon neskak, eta hemen gauzat, asko interesatu zaidana badago. Goiuri enkargatuta dago Gabonetako jertxea. Bai. Gorka, Gabonetako jertxea erosi duzu, noiz iritsiko zaizu, hau asko interesatzen zait, ze nik lagunei esanien. Asteburu hau probestu behar nuela Gabonetako zuaitza jartzeko. Asteburua? Pasaden hau, hau da, Behobia Donosti lasterketako asteburu hau, eta aserretu egin ziren nirekin, eta pixkat shaming egin zidaten, eta atzo jetxinitzen, nire trastelekura, eta trastelekuan nengoela esan nuen, arrazoi eukiko dute. Goizegiagian eta etxera bueltatu nintzen, Gauza gabe. zuaitzik gabe. Ostra, gorra. Minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean. Eta zer maite du Eire Maia Manterolak? Bueno, pixka petatzen hona izaber. Asteburu hontan 2 kontzertu eduki diteu, bueno, talde baten nago, eta 2 hilabete egin da zen talde hortan kontzertuik eman gabe, eta izan da, igual, hasi ginenetikan soruan mouan egon geha kontzertuak eman, eta pixka geldialdi hori 2 hilabete izan da denboa gehiena jo gabe egon geana. Eta ostiralian, Jimmy Jase jo genuen Olatz Salvadorrekin, eta izan zen berriz, bueltatu ginala kontzertu da, eta, bueno, pixka bat, igerra izan, 2 hilabete joa egin da zela. Baina, bueno, maiteet asko itzulera, kontzertuko itzulera etxeasoa zenian, ja lasai zaude, bueno, bakizu, estres momentu asko pasatzea, kontzertu hone bai dana azarata, gero maiteet asko goxo kotxean jun, musika entzuten, Eiresakin eta nereakin, gure bateriakin, eta oso momentu goxoa, eta hori da, asteburakin gehatzen esena. Zerua gorriz, kaleak eta bikubo itzali dituzte, gu oraindik ez, egunak luze eta urteak laburtzen aukeratu zeri heldu erori arte, nola aldatu garen lekutik mugitu. Nire maite duta ere, Juneren maite dutarekin lotuta egongo da, izan ere, nik esango izet, maite dudala ohitura berriak sortzea. Eta duela 3 urte, joan nintzen, kuadriakoekin, Ategorri eta ingururan Donostian, kuadriako beste batek nolakorrek egiten zuen ikustera, ez? Behobia Donosti lasterketan parte hartu behartzuelako. Eta ara joan ginen, pentsatu gabe, bihurtuko zela, urteroko plana, eta urteroko data, eta gordeta edukitzen dugula data, eta urtero joaten garela. Urte hartan joan ginen, pentsatuz, lehenengo aldia zela, mutia korrik ateratzen zela, eta joan ginela animatzera, eta listo. Baina, oharkabean sortu genuen ohitura bat, eta 3 urte dira jada, 3 edo 4, ez da egitoz ondo, ara joaten garela, gainera beti kilometro berea, 17. kilometro inguruan kokatzen gara, hor txartzen dugu geuk ere
gure tokia, joan gara fintzen, oiu egiten ditugun esaldiak fintzen joan gara, denetarik esaten dugu, jende animatzen dugu bereziki gogoraraziz bukatutako antxuleta jateko aukera izango dutela, eta horrelako kontuak, eta atzo joan ginen 3 hilabete dituen aur batekin, kuadriako baten alabatxoarekin, eta besotan zegoen, esna zegoelako, gustatu zitzaiolako baita hango giroa, eta egia esan, bitxia iruditu zitzaidan ikustea korrikalarien reakzioa umea ikusten zutenean. Egia da, gero esaten dugula, desberdintasunak gizon eta emakumeen artean, eta horrelako kontuetaz bastante hitz egiten dugu, hemen nik ere topatu nuen desberdintasun bat, eta izan zen, zenolako irribarrea egiten zuten emakume korrikalariek, ikusten zutenean 3 hilabeteko alabatxoa. Egon zen gizon korrikalariren bat baita ere, asko poztu zena ikusitakoan gure cheerleader txikia, baina bereziki emakumeek eta 80%ean korrika eta ikusten zuten neskato txiki hau eta irribarra ateratzen zitzen, eta iruditu zitzaidan oso polita. Hori bai, umeak beti horrela, ikusten. Hemen ere aipatu izan dugu, azkeneko 200 metrotan bapatean semea besotan hartzen duen aitaren ohitura hori, ez zaigula bereziki gustatzen. Baina, niri naiz esaten, hementxe, alde batean, hortxe espaloian, korrikalari begira egotearena. Eta, gomendatzen dizut, burrengo urtean joan zaitezte, lasterketa ikustera, nahi balin bazu 17. kilometroan jarri, eta parranda egingo dugu. Umeak aukiko ditu urte bete eta 3 hilabete. Bai. Zarela sentitzen Uno ez du tekula ezin dezen jausizu Nabiunu Tazkean erori nintzen ni Eta zen maite du Josune Mendizabal Fernandez de Garaialdek, pentsatzen dut udaltzaingoa ez, eta bolardoak ez da ere, baino zerbait maiteko duzu ez da Josune, egunon? Egunon talde, zer modu zaudete? Entzuten diazue? Bai. Bai. Bueno, pues, nik ze maite dudan, gaur beste behin eman diazue tartea pentsatzeko, eta 2 gauza ekarri. Nola aste azkenanen naizen egongo, nere maite duta bikoitza, bale? Batetik, larun batean izan nintzen Ane Gebararekin batera Oiartzunen, gorputzaren inguruko tailer batzuk ematen. Guk ematen ditugu, olako tailerrak fisikoak direnak eta ondo pasatzeko direnak, ematen dizkiegu neskatilei 9-12 urte bitarteko neskei eskainitako tailerrak dira, eta gure izenburua da nahi duguna izango gara. Eta, Oiartzunen ari ziren ospatzen, olako egitarau oso baten baitan, gorputzen lioa, ondo esaten ari naizela ustete, eta hor tartean, larun batean joan ginen, larun bat goizean, Gasteiztikan Oiartzuneraino zen badago, ordu eta erdi, ia, luze, goiz esnatu hartzara, pixkate neke ere bazoaz, Ane ibili da aste osoa boloz-bolo, ni ere bai beste zeregin batzuetan, orduan larun batean, gogoa daukasunean, eta jende guztiak Instagramen eta olakoetan jartzen duenean, ostirala, azkenean, eta zukatzen, asteurotan ere lan egiten dugu batzuk, baina, oso gustora, eta nire maite duta, neska hoiei eskainitakoa, ze beti gertatzen zaigu, eta hemen zintzotasunez esaten dizuet. Bakizue, aktore sortzaile zarenean, interprete zarenean, guk ofizio hau hartu dugu, maitasuna handiz nahi dugulako sorkuntzan egon, eskenatoki baten gainean eskaini jendeari gure kontuak, eta gure ikuskizunak baina normalean gero bestelako lanak ere egin behar dituzu. Ez, pixkat diru poltsa pixkat betetzeko, edo gutxienez oso urriaz geratzeko, eta orduan tailerrak ere askotan eskaini izan dizkigute. Ez da guri gehien gustatzen zaiguna, baina oso ondo ateratzen dira gero, hori egia da, eta
beti behin egin ostean esaten dugu, jo, ez da inbeste kostatzen. Eta zergatik, neskatxa hauek dielako la leche eta kriston energia daukatelako ailegatzen dira, hauek izan ziren 13 neskatila, 9 urtekoak, oihartzungoak, zelako energia, ze ondo, azkenean konturatu gabe, marea horrek ere eramaten zaitu. Orduan, nire maite duta oiei zuzenduta, oihartzungo neska oiei, ikastolan ibilitakoak ziren eta gainera arte eszenikoak ere egiten zituzten, holan klasean eta, bueno, eta hortxe ibili ginen. Oso gustora. Orduan, bueno, hori nere lehendabiziko maite duta, eta ez dakit, bigarrena esango dut ere bai, zenabil hemen txor, entzuten diazuen eskak bai, ez? Edo ez? Ez diazu entzuten. Ai, ez diazuela entzuten. Danced above the blaze, never stopped crawling over black dunes. And I'm waiting. Badakit ze gertatu den, Josune. Zer, entzuten Badakit diazue orain? ze gertatu den. Zer Nik gertatu uste da? udaltzaingo izan dela. Oh! Entzun du, hitz egin Ne. behar genuela udaltzaingoaz, eta erabaki du, udaltzaingoa Etetea. norbaitek, Gasteizko udaltzaingoa norbaitek erabaki du ezin genuela hortaz hitz egin, eta Izan daiteke. Ze nik, klaro, nik bai ikusten, orain ez da ere ego juri. bakoa, ze nik uste dut horixe izan dela. Orain entzuten dugun Josune, entzuten dituzu? Bai, nik zuek bai, zuek ni, Guk ez dugu ez da ere. Josune entzuten. Old days reappear. Lift away. Past the gate, desert keeps forming.
Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lana Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, pixkat egetxe zela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, kajikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Histori hori iruditzen zaigu, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, bueno, osea. 10 urte zentsatu niz berarekin izaitea, eta mementu batez errandit, bai, ados. Hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lutzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan aratago doala edo ez dela, kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehenbiziko abiapundua, erraitan umezala ni edo erlijio hortan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten nien mezara, eta apesa diten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Tipidanik deia ikusi nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea, adibidez, lanari buruz, adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta zupat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten dutalarik behar duzu sofritu, eta berzenaz ez duzu lana egiten da plazeja. I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Come stop your crying, it will be alright. Just take my hand, hold it tight. I will protect you from all around you. I will be here, don't you cry. For one so small, you seem so strong. Tira, udaltzaingoak egin digun ustezko zentsura honekin. Bueno, ezpada esango dut eta azpimarratuko dut txantxetan ari naizela, orain Gasteizko udaltzain buruak salaketa jarriko digun, gezurretan ibiltzagatik ez. Txantxetan ari nintzen, Josunek udaltzain buruari buruz hitz egin nahi zigulako eta ezin izan dugulako gaia jorratu. Baina ez da, guk dakigula, ez da egon hemen zentsura zantzurik, Eta zentsurarik balego, agian, ez da udaltzaingoaren kontua izan, agian Nepo Babyren bat aserretu zaigu entzun duelako, Nepo Baby kontzeptuaz hitz egin nahi genuela, ze gai arantzatxua da eta orain azalduko dizugu zer den Nepo Baby izatea. Eta zergatik ari garen Phil Collins entzuten. They just don't trust what they can't explain. I know we're different, but deep inside us, we're not that different at all. Eire beraz,
zer da Nepo Baby, ze hemen gure lankide pegilokonak pentsatu du Sony Angel bat zela Nepo Baby bat, hau da, mugikorrean jartzen diren panpina biluzioiek direla Nepo Babyak. Horiek ez dira Nepo Babyak. Ez, horiek Nepo ez dira. Baby kontzeptua ezurraragizko zerbait da. Bai, bada. Bada, igual zeta belaunaldiko termino kontzeptu horietako bate bai, orduan, nasteko erresa. Bueno, zer da Nepo Baby bat? Hau da, pertsona ezagunen baten seme-alaba bat izatea. Osea, hitza dator nepotismo terminotikan, eta pixkat, hori, pertsona ezagunen baten seme-alaba izan da, dazkasun kontakto edo konexio horrekin, entxufismo baten bidez, ezaguna itea, eta zure karrera artistikoa edo dana dalakoa, askoz errestasun gehiokin gauzatzia, eta hori. Baina kontua izango da, orduan, Nepo Baby, zuetzara Nepo Baby izena, ez dala zuretzako ez balin bat duzu industrian lana egiten, ez? Hau da, ez dakit. Claro, hori ez dakit muga zein dan. Ze, a ber, imaginau, empresario handi bat, bai. Bere semia edo alabak hartzeu, bere enpresa, bai. Hori. Bale, ez imaginatu... Ez gehiago dela famatu entzat. Karo, ez esan nahi dut, ez dakit pentsatzen ari naiz, aktore bat, ez dakit, Barbara Goenagak, hainbat ume dauzka ez, eta imaginatu seme horietako bat, seme hori ez da Nepo Baby oraindik. Ez, bueno. Ze ez dulako bere konexioak, ez dulako eragin bere ofizioan. Hori da, baina alare, noizbait ingo balu, Nepo Baby bat izango zen. Izango litzake. Oda, Barbara Goenagaren semeetako batek, orain aktore izan nahiko balu, Nepo Baby kontsideratuko genuke. Bai, asko zerreztasun ondio badazkalako, hori. Eta bere karrera, ambito hortan ite bau, askoz errexo dalako beretzat. Barbara Goenaga aipatu dut, ari nintzelako buruan bueltaka aktoreren bat aipatu nahi nuen, aktore euskaldunen bat aipatu behar nuen, eta seme alabak dituen aktoreren bat aipatu behar nuen, eta orduan Barbara Goenaga etorri zait burura, ez zehazki beste zeren gatik. Eta, bueno, gehien bat esan duen bezala, gurasoan ospea iruta eta loturaren esker, askoz zaio dian, osea, zuk aktore izatea dazkasun posibilidadeak oso, ez dia oso handiak. Osea, karrera bat iteko oso zaila da, eta, bueno, oiek, Nepo Baby kasu honetan, normalea, ez da zondidak, igual baka talentu hori ezin daukatu, baina kontaktuak, bueno, bide da nahi teizua, azkenian. Adibidez, orain entzun dugu Phil Collins. Eta zergatik entzun dugun Phil Collins? Agian batzuk ez dakizuelako, baina Phil Collinsek badu alaba bat oso famatu egin dena azkeneko urteetan, aktorea dena, eta Nepo Baby kontsideratu dezakeguna, baina badakit jende askorentzat, hau oraintxe deskubritu duela, ez zekitela. Lily Collins, aktorea, adibidez Emily in Paris telesail ospetsuko protagonista dena, Phil Collins, abeslariaren, alaba da. Eta orduan, Lily Collins kontsideratu daiteke Nepo Baby, ze hau dena da ustez, edo behintzat gure aurre iritzia da, Phil Collins hain ospetsua izan da, eta Hollywooden ere hainbesteko loturak edukita, zeberak pelikuletarako hainbat soin joan da egin ditu, egian alabak erraztasunen bat izan duela industrian sartzerakoan, zeia bere aitak ezagutzen zuen industria guztia. Hori da. I forgive every word you say. Entzuten ari garen hau ere Nepo Baby da. Igual, handienetako bat gaur egun, osea, zalantzai gabe. Hortan gero sartuko gea. Ados. Bueno, nondik dator termino hau. 2022an nintzen birala, modu bat esateko, termino hau, sare sozialetan, Twitterren topea egon zen, termino hau. Baina, intzan bai, handi baten, New York magazinek abenduan 2022ko abenduak 2019, atazulako artikulo bat, eta artikulo horren portada zan Nepo Babies, portadan jartzeu, she has her mother's eyes and agent. Eta bere amaren begiak ditu, eta baita ere agentea edo bere managerra ere. Hori da. Eta portada hortan daude, ikusteiteu bastakit, sortzi famatu, ume oe batzutan bezala, ume gorputzakin, eta behin arpila jarrita, baby horri erreferentzia egiten. Eta, bueno, keston bonbatua izan zen, baita ere asko exponen zituen, modu bat edo bestea karrera horiek egiten aizian, baina nola guandik termino horietan ezaguna batzan esaten,
New York Magazinek termino horrei ospe hori eman zion eta esponitu intzitun bai, gaur egungo famatoiek gehien bat Hollywoodeko hainbat arpegi ezagun eta behin karrerak esponitu zuten. Eta, hoxe, guain oso ezaguna da termino hau eta erresago identifikatzea gero, claro. Nik badakitau publikatu zenean hainbat aserretu egin zirela, ze egia da oso zaila dela neurtzea, nepo baby baten gurasoek, edo bere lotura horrek zenbateko eragina izan duen, berak industrian lan bat topatzarekin. Adibidez, badakit, Billie Eilish eta Phineasen amak noizbait aipatu duela, bera termino horren aurka dagoeleko izan ere. Kontua da, Billie Eilish eta Phineasen amak parte hartu zuela Friends telesaieko atal batean. Baina, uste egin zuela medikuaren papera, horrelako zerbait, oso paper txikia duki zuen, telesaieko atal bakar batean agertu zen, eta bera kontatzen du, agertu zela, behartzuelako, dirua behartzuelako, eta mediku asegurua behartzuelako, eta badkizu estatu batuetan osasun publikoa zela existitzen, eta dena pribatu dela, behartzuelako medikurako zerbait, eta orduan, lagun baten bidez, paper txiki hori topatu zuela, Friends telesaian, baina, klaro, zegertatu zen, gero Friends izugarri ospetsu egintzela, eta orduan jendeak uste duela, bera Friendsen agertu balin bazen, eta Friends hain famatu balin bada, horrek esan nahi duela, berak industria guztia ezagutzen duela, sekulako pixua daukala Hollywooden, eta horrek eragina izan duela Billie Eilishen, eta bere anaia Phineasen ospean, eta amak berak hainbat elkarrizketetan aipatu du, behara ez dela industriako kide, aktore famatu bat, eta orduan bera aktore famatu izanik ateak zabaldu dizkietela bere seme alabei. Pixkat erdi kasualitatez iritsi zela Friendsen atal bateko paper hori egitera, eta orduan horrek ez duela benetan eraginik eduki seme alabengan. Baina hau dena oso erlatiboa da. Hemen badaukazu bate bai, Batjal artistan aitak, Eduard Farelo izeneko ustetakala izena, beak jartzezun Golumen ahotsa, Señor de los Anillosen. Eta hortzeon, Batjal gizton famatu hain da, eraita kontaktua azkalako, telebista katalanan da osartuta, eta orduan ez dakize, eta aita eta esan esatea, ez zer ikusiaka, gaina daude bideoak Batjalenak 2018an, tarima oso txikitan kantatzen hor oso modu humil baten, eta, ez tekala zer ikusitan. Lan egin duela. Bai. Eta hor, badaude famatu pilua, honen kontra ateanak bai, eta adibidez Johnny Depp eta Vanessa Paradisen alabak, Lily Rose Depp izeneko neska bat da, eta beak bai jarrizun sare sozialetan, puede que consigas poner el pie en la puerta, pero después viene mucho trabajo. Eta bueno, batu ata izan dira itzeitea hontaz, eta... Lan asko egin behar duzula, egia dela hankan sartu dezakezula atean, baina gero lan egin behar duzula, baina egia da askok ez dutela ez da hankapuntak atean sartzeko aukera hori izaten, eta orduan egia da, gero lana egin behar duzu, baina nik uste dut ez dagoela gaizki aitortzea, zure aita zein den edo zure ama zein den horrek eragina izan duela zure ibilbidean, ez da? Bai, ezin daukatu. Azken baten realitatea da. Eta, bai, igual zuk nahi espaezu ere, eragina da. Eta, batzutan errexo daukatzea, zalantzei gabe, noski. Baina, matesan, zuk nahi izan ere indirektamente zuri horrek afektatzeizu. Eta batzuetan besteetan baino asko zagerikoa dela, adibidez, New York Times horrek aztertzen zuenean, aipatzen zen Maud Apatow aktorea Euforian agertzen zela, eta bere aita da Judd Apatow aktorea, eta zine zuzendaria, eta bere ama Leslie Mann baita, aktore eta zuzendaria, eta egia da, aitak egiten dituela humorezko pelikulak, eta txikitatik, ume bat behartzutenean pelikuletan, alaba jartzen zutela, eta alaba erabiltzen zutela, eta orduan aitak zuzendutako pelikuletan agertu da neskau. Orduan hemen askoz agerikoa da, bada nepo baby bat, ze gainera aitak paper bat eman dizu, hau da, zuetzara joan
bulego batera edo norbaiti deitu esan ezaizu, nire aita ezagutzen duzu, ez dakiz, ez hau da asko zageriko aitak Bai. paper bat eman dio alabari. Bai. Baina, karo, alaba horrek ze punturaino eduki du hor erabakitzeko, bai, ezta? Osea, ume bat, zehala, zuretak ez daizu jarri hemen, oso zaila da horretia, ba, igual ez du nahi, baina ez dakite. Esango zenukete, ez dakite. Aita baldin bada famatua edo, erresagoa dela ate hori irekitzea. Esan nahi dut, abizenak azkena estatu batuetan abizen bakarra erabiltzen dezu. Eta, pues, bueno, hemen dikan ikusi daitezke Zoe Kravitz, bueno, badakizu, lehenik, batez ere abizen, horrelako abizenekin, badakizu Lenny Kravitzen alaba dela. Zakit, lehenengo abizena beti gizonezkoarena denez, eta aita famatua agian erresagoa da, ez? Agian errexagoa da, eta agian baliteke batzuk izen artistiko bezala amarena erabiltzea, ama famatu balin bada, eta kontrakoa baita ere batzuk izkutatu egin nahi dute, eta orduan abizenaren, beste amaren abizena erabiltzen dute, edo amonaren abizena, ez abizenean behintzat ez izateko hain agerikoa. Aipatu duzen adibidez, Zoe Kravitz, Lenny Kravitzen alaba da, eske ez dakit zenbat Kravitz gehiago ezagutzen ditugun, haien balin bazara Johnson, Dakota Johnson, Nepo Babya da, baina Johnson abizena estatu batuetan ezaguna da, eta zabaldua dago. Eta oso ohikoa da, ordan izan daiteke Johnson famatu baten alaba edo izan edo ez. Edo Collins, bai. Edo Collins, eta begira, ala ere Collinsekin oraindik nik egunero ikusten ditut txioak, esan ez? Ai ba, enekien. Bai, nik enekin. Nik enekin, esan dezun arte. Bai. Eta hartu du nolabaiteko ezakit irain puntua, ez? Zu Nepo Babya zara, ze horrek agian zure esfortzua ez du hainbeste txalotzen edo txikitu egiten du, baina ez da irain bat. Hau da, nik uste dut lehenengo aldiz erabilizenean eta erabiltzen hasi zenean, zela, errealitate bat adierazteko modu bat, ez? Hau Nepo Babya da, ze bere gurasoak industrian daude, beraz, agian, zu Nepo Babya balin bazara eta norbaitek Nepo Babya deitzen dizu, agian irain bezala kontsideratu ezakezu, baina nik hemendik esan dut, gu ez garela pertsona hauen lana gutxi esten ari gara, kontzeptu bat argitara eramatena. Euskal Herrian ere Nepo Babyak baditugu. Miren Amuriza, Xabier Amurizaren alaba, Nepo Babya bada. Adibidez. Claro, guk egin beharko bagenu horrelako azala, ez? New York Timesek egin duenaren azala egin beharko bagenu, Euskal Zelebritiekin, hori, Miren Amuriza, Xabier Amurizaren Esti Marquez eta Mikel Marquez. Esti Marquez eta Mikel Marquez, baita agertu daitezke. Eire Maia zuaian agertu zaitezke. Eire Maia agertu daiteke. Zein gehiago. Nepo Babya, claro, eske semea alaba kontzeptua da, baina Maialen hartzaius eta Metxe hartzaius Nepo Family izan daitezke, baina, claro, ez da Ametxe ez da Maialenen semea eta Maialen ez da Ametxen alaba. Orduan, Nepo Brothers and Sisters, Nepo Bro, Nepo Sis. Hola ere badauzkagu solanotarrak. Solanotarrak baita ere, claro. Eta gozate gitarrak. Hori, bai. Nepo Siblings. Nepo Siblings, bai. Nepo Siblings. Takit zein gehiago. Ea bururatzen zaitzen. Anai Arrebanaek asko dugu. Anai Arrebak agian gehiago daude, ez? Bueno, okurritzen zaizkitenak bintzat. Zagit. Guain blokeo total baten. Ezakit, egia esan, baina eske asko. Txibatzen digute Antxon eta Julen Telleria. Epa! Hori hona da, Anatzetik txibatu dute. Antxon eta Julen Telleria, Nepo Siblings. Nepo Siblings. Dira. Bueno, hemen kontua da, batera hasten balin baduzu ibilbidea, agian etzarela Nepo Sibling, ez? Pero batek izan bardula lehenengo famatua. Bai, bidea pixka bat irekiko diona izatea bestea, ez? Hori da. Julen eta Antxon gaur egun batera ezan, baina egia da agian Julen hasi zela telebistan, eta gero Antxon ezagutu dugula, ez dakit. Nik Julenen osatzen nahi bez. Nik egia da asko baloira junda, Agina Galdetarrak ere hor badaudela. Mitikoak. Claro, gero hor ere kirolean da, kirolean erakutsi egin behar dezu, kirolean honaz erala. Baina, bai,
hemen inguruan baten bat horrela ere okorritzen zaiz. Guantxe buruan egen da jo nintzait. Bai, bueno, gehi erabiltzen da industria, entretenimenduaren industrian, ez? Iñaki Salvador, eta Olat Salvador. Baita ere. Bai. Badauzkago, hola izen batzu Bai, batzu osatzeko badaude. gure neposistema. Ba, ipatu dugu, zer izarete hemen, xuxurlatzen, mikrofonak irekita daude. Mikrofona irekitota. Zer izarete? Xuxurlatzen. Internazionalki Kim Kardashian. Eske esan nahi nuen. Bale, bai, Claro, egia da Kim Kardashian, wow. oso nepo baby da, bere aita, Fua, seguna pea da hundiena. nepo baby handiena beha izan daiteke. Familia guztia orokorra. Eta familia. Enrique Iglesias. Enrique Iglesias baitaren nepo baby da, bai mundu mailan nepo baby ugari, baina Bai. nik nahiago hemen, Euskal Herrikoak, eta nola, batzuk, aipatu duzuen, Xabi Solano aipatu duzuen, eta Kristina Solano aipatu nahi nuke, ba, burura etorri zait, aspaldian ez dugula entzun amak taldea, eta erabil nazazu, amak taldearen erabil nazazu, entzungo dugula, eta horrela emango ditugula, hurrengo minutuak. Eskerrik asko, Sonny Angel, Nepo Baby, Demure, Cute, Coquette Princesses. Hori zareten Neri ez daitu hori. niretzako. Oh. Zaindu dezadan dezazun dezagula maite, zerabil dezadan dezazun dezagun hitzez, eskara dezadan dezazun dezagun bizi bihotzez. Zaindu dezadan dezazun dezagula maite, zerabil dezadan dezazun dezagun hitzez. Dezazun dezagun hitzez. Eta horrela, Nepo Babyak gora eta Nepo Babyak bera goizeko 11ak iritsi dira, eta ezagutu beharko dugu azken orduko egunon, Itxasoleon. Egunon Goiuri, Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidente hautetxeak jakin dugu bere mugako txar deritzon berria izendatu duela Tom Homan, mugako kontrol politika zorrotza aplikatzeko aurreko agintaldian presidente ohiaren taldean parte hartu izandakoa. Eta egindako iragarki horretan Trumpek hala izendatu du Homan, mugako txar, eta esan du bere politikak hegoaldeko muga, iparraldeko muga, itsasoko segurtasun guztia eta abiazioa defendatuko dituela. Joan den urrian CBS kateari egindako adierazpenetan Homanek esan zuen ez dela agiririk gabeko sarekadarik egin Joe Bidenen administrazio demokratak iraunduen bitartean, eta aurreratu zuen ere berriro hasiko zirela administrazio berri honekin. Homan immigrazio eta aduanen kontrolerako zerbitzuko bitarteko zuzendari izendatu zuten 2017an, eta hainbat hamarkadatako esperientzia dauka immigrazio legeak aplikatzen. Eta nazioartean gaudela gogora ekarriko dugu, lehentxeago ere aipatu dugu, astelehen honetan hasiko dela edo hasten ari dela, hobeto esan da Bakun, Azerbaijango hiriburuan COP29, bertan ez dira falta asko baieztatu momentuz eta helburu nagusi gisa, eskura dagoen finantzaketa handitzea erronkak klimatikoei aurre egiteko eta temperatura globalaren igoera 1,5 gradutik behera mugatzeko. Talde ekologistek konkretutasun gehiago eskatu dute CO2 isuriei dagokienez. Ekologistak martxan taldeak Ubikoitza Efek, Greenpeacek, Seo Berlifek eta Lurraren Lagunek eskatu dute herrialdeek nazioarteko klima finantzaketarako ekarpenak handitzea eta emisioak murrizteko neurriak gehiago zehaztea. Klima aldaketari buruzko Nazio Batuen erakundearen esparru konbentzioaren aldeen konferentzia honi begira. Konferentzia hori esan dugu astelehen honetan bertan hasiko dela Bakun, Azerbaijanen, eta hala negoziazioen bi gai nagusiak finantzaketa eta arintzen neurriak izango direla azaldu dute. Lehenengoari dagokionez, eztabaidek helburu
kolektibo kuantifikatu berria jorratuko dute. 2025-etik aurrera garapen bidean dauden nazioei beren ekintza klimatikoetan laguntzeko helburu finantzario bat ezartzeko diseinatutako Parisko akordioaren elementu bat. Eta taldeotako Espainiar estatuko ordezkariek anbizio handiagoa eskatu dute besteak beste aurtengo bilerarako. Era berean eta COP28an erregai fosilak atzean usteko akordioa lortu zenez, berretsi dute topaketa honetan hori egiteko ibilbide orria zehaztu beharko dela eta hainbat sektorek horretarako egin beharko dituzten ekarpenak ere ezarri beharko direla. Trafikoari dagokionez lasai daude errepideak goizeko 11 eta 2 diren honetan, beraz arretaz gidatu eta segi bigarren kafeaz gozatzen. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera jarraitu behar dugu, baita arretaz eta oso adi Valentziarako bidea egin behar daitugu eta. Udazkenaren ertz batek maitia eman dizkite egun onak gure leiotik. Zaldi eroaren tirak atera dit eguneko lehen irria dalo. Gure aita sarean eskelak leitzen dabil Gaztain ondoak imatzen jarri aurretik Adaskak betiko kutxan gorde dizkit Sugarrau guztiz inoiz itzalez dadien plater jartzeko esan ditamak egon gelan bazkalduko dula Txakurrak bere ferekak eskatzen dizkit egunero gerratik itzuli banintz bezala da Zerbait sumatuko zuen behar bada Hogei arte zenbatzen ikasi du iloak Zenbat urte dugun galdetu digu gaur Zenbat urte da hori osaba zenbat Tagaldiak hartu ditut maitia Bi aldiz Azken asteetan denon sare sozialetan, prentxan, telebistan eta kaleetan Valentziako gertaerak izan dira nagusi. Ikusi ditugu nola bizilagunek elkar atera duten uretatik, nola egundaka herritar beharrezko materiala biltzen ibili diren, entzun ditugu milaka istorio eta ikusi ditugu beste milaka bideo. Hasieratik jakin dugu bolondresak asko lagundu dutela, eta lan horren beharra zegoela ere. Toki ezberdinetatik gerturatu dira Valentziara, bakoitzak bere alorrean laguntzeko asmoz, eta beste asko kaleetan, etxeetan behar dutenen laguntza eskaintzeko asmoz. Horiaren artean izan dira gaur gurean izango ditugun Maite Oiartzabal eta Eiko Kaientz.
bizi. Ilargiaren indarrarekin dantzatzen dut nik. Ilargiaren indarrarekin. Gaia bolo-bolo ibili da, Iunek esan duen bezala, eta beraz galdera ugari ditugu, ea erantzuteko gai den Eiko Kaiens bertan egon den. Kaixo denori. Egun honea ondo entzuten garen eta bestela momentu batean deitu egingo dizugu Eiko, bale? Baina lehenik eta behin bai galdetu nahi nizula, Valentzian gertatzen ari zenaren inguruan jakin zenuen lehenengo unetik, entzun zen denaren aurrean, jakin zenuen hasieratik joango zinela bertara laguntzera. Bai, gure intentzioa hasieran entzun genuenean, katastrofe guzti hau gertatu zanean, izan zen poliki-poliki, guk erantzun bat ematea, izango genuen edo ez. Eta poliki-poliki, situazio ikusita eta notiziak ikusita eta horrela, esan genuen, zaitu gara bai edo bai, jaire ulertzeko eta bertara joatea, larrialdi zerbitzuak ematen ditugunez guk ere gure enpresan atxetean, bertara joatea laguntza hori ematea. Eta, jendeak jakiteko Eiko, zein anbitotan edo zein alorretan laguntzeko aukera izan duzue zuek bertan iritsi zareten momentutik? Bai, guk ulertzeko hasiera batean, esan genuenean, pagoa, saietuko gara aldegun guztia egiten, eta ideia batzuekin joan ginen, baina, bertara iristerakoan, dena, kaos bat danez, azken finean egia da lortu genuela udaletxe batean bestean sartzea, eta zuzenean bertako alkatearekin eta hitz egitea, eta bertako behar zuten momentu horretako behar horiek sustatzea pixka bat. Gure kasuan izan zen, beraien larrialdietako zerbitzuei telekomunikazioak ematea eta koordinazio pixka bat ematea. Baina hori herri batean. Gero beste herri batean egon ginen fizikoki denbora guztien, kanpamento basori sortu genuena, HC-atikan, eta bertan egon ginen guztiok lortu genuen. Bertan, atxike eta ura eta fango guzti hori ateratzea ulertzeko pisuetatikan, baita bertako zona bateko koordinazio pixka bat eraman genuen ere, baita postu sanitario txiki bat montatu genuen, bertan lan egiten zuen jende guztiak, horrek gertatzen bali mazitzaien aurre egiteko, tema sanitario horri, eta baita bertan zegoen ulertzeko PSA-ari, postu sanitario avanzado horri, lehen zerbitzu hori kubritzeko. Ginen ematen zuenagatikan, ginen larrialdi zerbitzu bakarra, bertan zona horretan zegoena, eta bakarra zeukana tentsio hartzeko aparatua, pulsoa eta gauza guzti hauek, tentsiometroa eta hartzeko zituen aparatu guzti horiek. Eta orduan, gu enkargatzen ginen, como primeros intervinientes, inguru horretan behar ziren necesidade horiek ulertzeko kubritzera joateko. Oinez gainera, gaioetan, bazen toki batzuk ezin zirenak joan. Eiko, area iritsi zineten lehenengo momentuan zer ikusten duzute, zer da gehien nabari dezutena momentu horretan, zer da inpaktago handiena sortzen duena? Iristerakoan, segurazki denok ikusi degula momenturen batean serieren bat, edo argazkiren bat, The Walking Dead. Ematen du, basikamente, hori tal cual, mundu guztia berdin esan genuen. Ematen du hau dela The Walking Dead ulertzeko. Da, katastrofe totala. Tal cual hori da ematen duena. Eta kaos bat, hainbeste jende, gora, bera, ezkerra, eskuina, uste dituzun larrialdi zerbitzuak ezagutzen dituzunak eta ez ikusten dituzu gaur, 30.000 uniforme, ezakizu zer da, zer, da kaos totala, eta falta dana berez hor zer da, koordinazioa. Koordinazio batekin ikuste dut, hor gauza oso azkar joango litzatekeela. Guk hori aplikatu genuelako, eta gure zonan,
oso ondo gantzan. Eta jende askok, bolondrez asko guk lan egiten genuen bolondrez askorekin, 4 garajetan ibili ginen momentu berean, eta bakoitzen igual 50 pertsona sartzen genituen, jendea hazen ginen kalean bilatzen eta gurekana ekartzen lan egiteko, eta jendea hurrengo gunean errepikatzen zuen guregana etortzen, eta ez zugun. Ez hemen, dauka sensazioa zerbait egiten detela. Ez nagoela egun oso bat, para ulertzeko garaje plaza bat bakarrik ustutzeko. Zuekin 4 ordutan garaje osoa ustu dugu. Eta hori da eskatu diguten hau deletxe diferentek. Badaukazu esplikatzen hori egiten duzuten hau? Basikamente da koordinazioa, eta ez duk gauza gehiago logistika koordinazioa, punto. Hori da asko gertatu dena gure lehenengo reakzioa herritar bezala izan dela ja lehenengo momentutik laguntza eskaini behar dut, ze gero ja berandu izango da eta orduan ja hasieratik laguntza eman nahi dut, eta orduan eramango ditut nire herriko udaletxera 30.000 ez dakit, konpresa. Eta erosiko ditut konpresak eta eramango ditut nire udaletxera, nire Euskal Herriko udaletxera, gero ez dakit nola iritsiko diren, nora joango diren, iritsiko direla bai, baina nola banatuko dituzten, eta nik uste dut Valentzian ere hori gertatu zaiela, jasotzen ari direla, hainbat lekutako, hainbat herrietako, hirietako materiala, eta gero hori koordinatu egin behar dela, eta agian batzutan gure laguntzeko presa horretatik ez garela konturatzen, lehenengo agian hobe dela koordinatzea eta antolatzea eta ikustea benetan ze behar den, eta gero hortik laguntzea, ze egia da horrelako zerbait gertatzen denean minutuak, segunduek urrea balio dutela, baino presaka ibiltzeak ere gero baian oztopoak edo sortu ditzaketela. Nik eiko bai galdetu nahiko nizukela, lehenik eta behin non egon zineten zuek laguntzen, eta zuek berak non egon zineten alojatuta edo non pasatzen dituzten gauak. Bai, gu iritsi ginenean, abiatu baino lehenago ja kontaktu zuzen hartu genuen udaletxe batekin, Masanasarekin, eta esan ziguten baietz, etortzeko, laguntzeko, eta etzingo genuela mailean, zer zeukaten zerrez, eta nola genokagun laguntzea. Eta orduan, behin horrela iritsitakoan, ikusi genuen, zona hori bastante, aurreratua zegoela ulertzeko. Kaos guztiaren barruan ulertzeko, esan ere, bai? Orduan, hor komunikazio guztia prestatu genituen, eta koordinazio hori aurrera eman genuen, eta hor gebiltzan egunero goizean lehenengo orduan eta gauean azkeneko orduan, gauza guztiak berriro gestionatzen, baina bitarten diat, komunikazio guztiak hor ja, listo. Eta gu mugitu ginean beste herri batera ulertzeko, Paiportara. Eta gu geratu ginean kanpamento base bat montatu genuen ulertzeko Paiportan. Gu joan ginen furgoneta batzuetan eta 2 ibilgailuetan. Ni naiz HK-ko zuzendaria eta nirekin zegoen HK-ko subdirektorea. Biok, behintzat, esan genuen gu, alopeor bezentza saiatzen gara beti oberena, ez da, ulertzeko orduan. Beratanik kotxean, horrela, tal cual, egiten, eta bestak furgonetatan utzi genituen lasaiago descansatu izateko. Baina horko komunitate batek, gero aurrerago eskaini zigun, egira, ne baina zuten babukazu dutxatzea, lo egitea, edo gara zuten guztia. Eta jasi ginen banatzen furgoneta eta etxeetan ulertzeko. Horrela joan ginen pixka bat banatzen, azken finean. Suposatzen dut ere, bidean iritsi arte gune guzti horietara, inguruko herrietan dena normaltasunez bizitzen ariko dela, ez? Kontrastea handia da herri batetik besterakoa. Batez ere, Valentzia kapitalen zaude, eta nik esaten dugu, hemen katastrofe bat daukagu, ez dut, tenen jendea lasai joa, dena ondo dago, garbia, ez dut ikusten, eta ja poliki hurbiltzen ari zarela, ez da, zona horretara, katastrofe horretara ulertzeko, jazten zara ikusten, hemen jazikinkeria gehiago, lodo gehiago, edo, begira, hemen ja ibilgailu bat, gaizki aparkatua, buelta manda, eta gero eta gehiagora doa, ja kaos guztira iritsi arte. Baina kanpoaldean esatezu, benetan zerbaitaria gertatzen. Baina gero ja izen zarean esatezu, bai, hemen bai. Suposatzen dut milaka historia entzungo zenituztela zineten egunetan eta inpaktu handia sortuko zutela zuengan, ez? Bai, historiak eta hori bai. Eta gero, segun zeinek egia da gure taldean eta, historia diferenteak hartzen zituztela. Ezken finean, Gerain ere lankidea eta ni gehiago genbiltzan, primera mano ulertzeko
barruraino sartzen, baina gero ere koordinazio guztiera ematen, genituen 30.000 talki hemen, gure taldea koordinatzeko, bestea, ez dakiz zer, telefono bat, bestea, pauso bat ematen genuen, eta etortzen ziren 5 pertsona, hoi hau behar dut, hoi bestea ez dakitze behar dut, honek esan izaki, guretzako zen, el caos total, oza, egin gara, ja, nik uste, expertos en coordinación eta dena. Eta orduan, beraiela esaiago direla, ja historia gehiago jaso dituztela. Baina guk gehiago ikusten genituen gehiago, ez genituen igual historia jasotzen genituen dira, ziren jendea, bertan bizi ziren edifizio diferentetako jendea etortzen zitzaigula ikusetutelako gu mando bezala gaudela zona horretan, eta esate ziguten, badaukazuen laguntzea, eske daramagu, eta aurpegi batekin eta gorputz batekin ibiltzeko era, eta esatezun, eske desesperau total. Ematen du lehiotik botako dala ja. Osea, ja ez ekitelako zer egin. Eta hor hasi ginen ez den, gu gaudelanean toki batean. Saietuko gara erikitzen beste edifizio bat, beste -1 bat, beste garaje bat, aberlatze laguntza daukagun esatez egiten. Eske, hauek gaude ez dakizan bat pertsona, eta aste oso bat ez degula ezer lortzen ateratzea, ez nila entrada ulertzeko ez dugu gustu, ez datorri inor laguntzera, ez dakigu zer egin, desesperazio totala ulertzeko. Eta horra segin ja garaje batetikan beste bat erikitzen, eta horra eriki genituen 4 garaje arte. Eta 4 garajeak, horra tope bile ginen, eta lortu genuen azkenean gure errekorra. 4 ordutan, ustutzea garaje oso bat. Izan zara rekordin ez dugutzak ulertzeko, eta ez da bakarrikan dugu botatzea kanpora eta listo ulertzeko. Ze verifikatu behar dira azpikoak. Nire lankidea eta ni batez ere biltzen ginean, ura geisten zen egin horretan, geisten biok, eta berzerbait aurkitzen genuen beste pisuetan. Lehenengo gunean aurkitu genuelako, txakura hundi bat aurkitu genuen horre hilda flotatzen eta horrela, eta orduan gu elkargatu ginen beratani batez ere, koordinazio eta denataz, baina poliki-poliki geisen zoala, zijoala ura bigarren pisutikan eta gu geisen sartu gaitezke ez, ura goraino, fangoa, abertzarat aurkitzen genuen, verifikatzen, ez verifikatzen, eta dena. Orduan, pizka bat, gogor bilgi ginen zentzu horretan, baina kaos totala, eta guk jaso genuna batez izan zen, aurpegi eta desesperazio situazioa. Besteek egia da historia asko jaso ituztela, eta denetatikan jendea zelatu behar izana, etxetara ekarri behar izana, bat eskua moztuta, bezazek hori ere jaso izan dugu. Suposatzen dut, bolondresek ere, haien borondate on guztiarekin, ez, jende asko eta asko joaten ari da bertara, zengo mendio emango zen egite aieize, handagoen ura eta lokatz guzti hori ez da bat ere, badauzka bere kimikoak, ondo babestu behar da, zauriak egiteko kasuan zer egin behar da, zein dira gomendio nagusiak? Gomendio nagusienak gure gandikan dira, azteko, ez eraman arropa gehiago. Baina ez eraman arropa gehiago, ez ez dago tokirik, noi espazio fisiko hor, arropa guzti hori jasartzeko, gestionatzeko, hori padarri regalar. Arropa eta gauza guzti hauek ondo baloratu zer eraman eta zer ez eraman. Itzegin hobeto zer berden eta ez gehiago behar dira tema de iluminazion, atxike motobomba horrelako herramienta eta gauza guzti hauek. Ze horretarako bai dago behar, horregatik daude toki askoren dikan ezin dutena lan egin, ez direnak sartu eta dena, eske herramientak dira falta ditena batez ere ulertzeko. Eta epiak eta beraientzako bai eramateko katiuskak, baldin bada posible bada badiadoreak, eta gero guanteak, eta egiteko lana guanteekin, guante normala jartzeko, eta gainean laneko guanteak. Ze bestela bustita egongo dira denbora guztian, eta eskuentzako eta dena okarrago, eta maskaria beti lan egin behar baldin dute beko pisuetan ulertzeko. Ze gero eta, ura geldirik egoten da gero eta denbora gehiago, orduan hor eta gauza gehiago ateratzen dira ulertzeko, gaz toxikoiek, eta dena, orduan, beraien protekzioa batez ere, arropa aldatzeko. Ze askotan ez eta guanteak eta dena eraman eta katiuskak eta dena, ura izerdiarekin bakarrikan ja, igual dena hanka guztiak eta dena guztiak dituzte, orduan aldatzeko eta deskansoak egiteko. Ze jendea zentratzen da, lan egin, 24 horas, eta ezin da horrela. Guk egiten genuena da, 4 ordutan bai lortzen genuen ustutzea, baina ordu erdia baino gutxiagotan egiten genuen kadena guzti hori, eta kadena guztiak ordu erdia baino gutxiagotan, ja, 3 silbatito batekin, 3 pitido manda, batzekin mundu guztia, atera bat zuela. Habitaioamentu bat jartzen genuen, ura, epiak eta dena aldatzeko, eta deskansu bat eta gero, berriro, barrura. Baina, importante, epi horiek ulertzeko guanteak, guanteak, plastikozko ulertzeko nitelo horrelakoak, laneko guanteak, kaskoa, eta gero ja, botak ulertzeko, uretako botak edo horrela, edo bestela badeadoreak.
eta horrek eta janaria eta hori bere egintzaten. Ez eta hor egon, baiztale bere eginkan bilatzeko. Eiko, bukatzeko, bai galdetu nahi nizula, ikusitakoak ikusita, hau badakigu luzerako lana izango dela, berriro gerturatzeko asmoa duzue? Gure intentzioa da 18ko astean berriro bueltatzea. Gure intentzioa da HC-atikan gu Tolosan gaude orduan. HC-atikan, Tolosatikan bintzat ateratzea talde bat berriro. Eta eriki nahiko genuke aurrerago ikusiko dugu, baina gure Instagramen osatuko gara bai publikatzen, eta lortzen lan talde bat. Igual digo, larrialditan zentako diren, edo ez, seguri balio dugute gu. Horrera joan baino lehenago zetuko garelako talde hori elkartzen eta bakoitzari funtzio bat ematen. Horrela baldin bagoaz bertara, gero balio digu bertan gure taldea koordinatzeko. Naiz eta larrialdi zerbitzuetan aritok ez izan. Eiko, mila esker hau guztia ona ekartzeagatik eta aurrerago ere izango dugu zuen berri hau pixkanaka aurrera doan eta behintzat kaleak garbiago ikusten joango garen. Hori da. Mila esker zuei eta mila esker gurekin etorri diren guztiei eta aportatu diguten material guztiaren gatikan. Eta batez ere Valentzian guri eman diguten etxea utzi diguten familia horiei, edifizio guztiari eta inguru guztiei. Mila esker. Eskerrik asko Iko eta animo eta eutxi, goiari. Mila esker. The sea doesn't seem to want me anymore. My fellows are apart, and they don't seem to feel what's to go. Ahora no es working, Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Si un día alguien pregunta por mí. Galdera oso serio egin behar dizuet. June, egontzara noiz behitu portan? Bai. Eire, egontzara noiz behitu portan? Ez. Bale, ni neu ere, enaiz inoiz egon. Baina, kezkatuta nago irakurri dudan teoria batekin. Entzun dut, Porto dela, bai, literaturaren hiria, ondo jateko hiri bat, elegantziaren hiria, baina badaukala zerbait madarikazio bat. Badagoela zerbait. Eta Portora joaten diren bikote guztiek harremana etetea erabakitzen dutela. Eu sei que não se ama sozinho, talvez devagarinho possas voltar a... Jakiteko ea hau egia den ala ez, testigantza batzuk bildu ditugu, eta hementxe mezu batzuk. Patxik dio, ostras, nik pentsatzen nuen soilik niri gertatu zitzaidala. Meu bem, ouve as minhas preces, peço que... Mariak dio, eguna izorratu didazu. Hegazkin bileteak oraintxe bertan erosi ditut. Sei que não se ama sozinho, talvez devagarinho possas voltar a aprender. Helenek dio, ni teoria hori baieztatzera dator. Nere lagun honena Portora joan zen bere mutiarekin, eta bueltatzerakoan erabaki zuten
harreman horrek ez zuela etorkizunik eta utzi egin zuten. Hortatik gorrotatzen du Porto. Não quiser sofrer sem fazer. Krisek esan digu, egia esan, egia da. Nik 3 bikote ezagutzen ditut, eta 3en azkeneko bidaia, Oporto izan da, hau da. Esan nahi zigun, oraintxe moztu duten 3 bikote ezagutzen dituela, eta 3ak Porton egon direla. Zuek uste duze, hau egia dela, ala ez? Ze iruditzen zaizu? Teoria? Nien naiz egon bikotearekin. Ados. Ni gazteago nintzela jo nintzen udaleko batzutara. Orduan ez daukat konprobatuta, eta geroz eta beldur gehiago ematen dit konprobatzeak. A ber, badare bai igual oso modan jarri da destino bat. Bai. Orduan, merkia dare bai, eta jende gazte asko jungo ba. Eta, bueno, gero, gertatzea. Nik gertatu dut pare bat, eta momentuz ez duela. Orduan, bueno, iritsiko eguna. Beste iruzkin batzuk ere jaso ditugu, duela 7 urte joan nintzen ni senarrarekin, eta elkarrekin jarraitzen dugu. Beste batek dio, Oporto, ez, Parisekin gertatzen da hori. Beste batek dio, aizue, eta pentsatu duzue, turismoaren aurkako kanpaina bat izan daitekeela. Wow, Batere txarra. Eta wow, egia esan, pentsatu dut. Agian bai. Ja. Ez etorri Gipuzkoara, hemen. Hori, Basque Country... Zumaia, Flish... Flish? No, Flish. No, Flish. No, Basque Country, orokorren. Basque Country, no. If you come to Basque Country, then the love ends. Olako kanpaina bat egin dezakegu, inglesez noskiz, hemen dena... Sebastian Cheesecake eta dena inglesez egiten da, baina egia esan, harrituta geratu naiz, ze gure entzule honen proposamena oso interesgarria iruditu zait. Hau da, egia da, kanpaina bat izan daiteke. Bertan norbaitek esan duela, turista gehiegi dauzkagu eta asmatzen balin badugu. Ona etortzen direnek, gero arazoak edukiko dituztela beraien harremanetan, agian ez da inbeste turista etorriko, ze bada modu bat mugatzekoa, hau da, jendeak jarraituko du joaten. Noski joango da. Teoria hau hemen badago, baina joan nahi balin baduzu, joan egingo zara. Baina agian egongo da baten batera bakitzen duena. Bida, bazpare, ez naiz, eta orduan da oso sutila, baina agian eraginkorra, Beste aukera da, joan lagunekin eta listo. Eta disfrutatu Oportoz lagunekin. Igual lagunekin debe dakazu, gero igual ez tezu lagunak. Bai, baina egia da neri, uda hontan bideoren bat edo beste atera zaitela sare sozialetan, bikoteren batena esaten. Bueno, arriskoan jartera goaz. Hala, Oportora noa. Eta gerora ezakit, biko joi, ze, klaro, sareetan ateratzen zaizkizu, no? Gerora ezakit non dauden. Baina, interesgarria. Las cançons son inmortals. Beste mezu bat ere jaso dut, orain ez dut topatzen, baina horrelako zerbait zioen bere kuadriako batek ere, bere harremana etetea erabaki zuela Portora egindako bidai batean, eta orduan konfirmatzen duela teoria. Eta gero esate zigun, bueno, kontua da, Porton bazkaltzen ari zirela, enteratu zela neska hau bere mutiak adarra jarri zizkiola. Mutiak kontatu ziolako, izubar gauzat esan barizut, eske, begira gure monogamia akordio hau aportu dut, eta adarra jarri dizkizut. Eta, klaro, orduan nik entzulo honi esan nahi diot, orduan, Portugal da, edo muti hori izan da harreman honen etetearen erantzulea, ze, egia da Porton gertatu zela hau. Baina, hau da, ezagit, erromara joan da ere. Responsabilidad afectiva. Aukera ere bat zeukan, pixka bat itxo egotea, ez bintzate porrak ez izorra, ezagit. Hori ez dakigu. Lentxio esan eta bakarrik jutia da. Igual norbeak bere oportua dakare bai, ez da? Osa, Paris, dara batzuntzat, igual oportu bat baino gehiago daude. Baliteke. Bueno, kontatu ez diguten entzatzuek ere mentxatan orain norbaitek zerbait kontatu nahi balin badigu horrelako oporraten inguruan, kontatu lasai, baina, bueno, eskertzen diogu gure entzulei Portorekin daukaten harreman bitxi hau azaltze, eta kontatuko dizuegu guk joaten balin bagara, zer egin ni orain beldurtu egin naiz, eta badazpada ere. Badaude beste 188 herrialde munduan, eta agian Portugal baztertu egingo dut, eta nahiago. Bazpadre, choose your fighter. Bai.
paixões, quebrar corações não é para mim. Prefiro evitar, no meu canto ficar, é melhor assim. Mas tu não me quiseste ouvir, voltaste a insistir em chegar perto assim, egoísta ruim. Sei que foi só um beijo, mas não foi só um beijo pra mim. Se aquilo que buscava e sem saber sonhava era contigo, e desde logo ignorei o teu pedido, pois o que dizia a tua boca era pelos olhos desmentido. Investi sem hesitar, nunca quis nada tanto assim. Tudo fiz por um beijo, mas não foi só um beijo para mim. Já te pedi, No instante em que te vi, deixei de procurar. Não tinha mais sentido perto de mim. Se aquilo é melhor que buscava e sem saber sonhar. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool from stopping when it comes to this? Haian pelikula bat egin dezakegu, pelikula horrek kontatu dezake, bikote baten bidaia, bikotekideak badoaz portora, badoaz Portugalera, eta ikusleak ez daki, harremana ondo joango den, edo aportu egingo den. Hemen, badago pelikula bat. I just think you're cool. Haian guk egin dezakegu eta urtebete barru puri-purian sekzioan pelikula horretaz jardun, baina nola oraindik ez dugun egin beste telesail eta beste pelikula batzuk gomendatu behar ditugu eta horretarako noski Imanol González Gurrutxaga gonbidatu dugu gurera. Egon honi, Imanol? Kaixo, kaixo. Zer modu zaude? Ondo. Zinemara joan zara asteburu honetan? Bai. Bai. De hecho, karri behar dizuten gomendioa gaur kontan, asteburuntan ikusi dut. Epa. Don't know why, but it feels so right to me. Something in the way you move. I like it when you dance with me. Eta zuhasiko zara orduan? Nahi zuena. Venga, kontatu. Zer dezuztuk? Zertik Ez, dezuzuk? osea, ekarri behar dezun gomendioa, asteburu honetan ikusi badezu, ea zergatik tardatu dezu nahin beste esaten zinemara juntzeala. Profesor, bertzen Nola kizu nik? Oaintxe esan dezu? Ez, baina nik ez esan baino lehen zu jain dezu gestu bat. Ez. Vale. Egon zelako 10 segundu. Bai, egia esan, zalantza egin duzu, ea egon zaren zinemareto batean edo ez? Kontua da, beti azten zaitela noiz egon nahi zen. Osa, badakit zinea junitzela gaur komendatuko deten pelikula ikustea, baino enekin noiz junitzen, horton hor pentsatzen jarri naiz. Baina, bueno, gaur gomendatu behar dizueten pelikula da Escape, Rodrigo Cortesena, eta Mario Casas aktore lanetan ibili dana. Pelikula nahiko berezia, nahiko, bai, ez dakit nola esan alko nuken hobeto, berezia nik uste dela ondo deskribatzen duen pelikula bat. Azken baten da, mutil bat nahi dula kartzelan sartu, eta bere helburua 100% dala hori, kartzelan sartzea. Eta egia esan, hasiera batetik proposamen nahiko interesgarria da, baino, ez dakit, iruditzen zait, zer dezu, hainbesteki gestu eta hainbeste... Jo, Imanol, baina jarraitu hitz egiten. Ja, baina deskonzentratu iten naiz. Ba, hori, pelikula honetan Mario Casas dago zoragarri,
egia da, beha ikusi dugula ja hainbeste papeletan eta burun daukagula beak ditun pelikula asko, baino egia da, pelikula honetan dagoela bereziki ondo, ez da egia esan pelikula berez ez da pelikula errez bat ikusteko, eta pertsonaiare ez da oso pertsonaia errez bat. Orduan egia datorrela, ikusten ez traileran ikusi aldezuen bezala, da pertsona bat ez daukala burua oso ondo, ez daki guztiatik, baino badakigu zerbait gerta ez zaiola eta ez da bilela ondo. Orduan pertsonaia horrek garatzen ditu tik urduritasuntik asko eta ikusten dugu momentu askotan jarrera pixkat arrarok dauzkala eta irutzait hori oso ondo gorpuzten du Mariok eta egia da pelikula hasten dala xuxurla batekin, nun Mario Casas hasten da nitzeiten baino oso baju eta pixkat cringe eman ziten, izan gogatu nintzen pixkat nola zan pelikula hau? 300 metros... 3 metros sobre el cielo. Joder, 3 me parecían poco. Baina bai, 3 metros sobre el cielo. 300 metros sobre el cielo da Felix Baumgartner Red Bulleko salto hori egiten. Más o menos. Orduan, bai, esan marroket, pelikula hasieran izan zalen plan, Mario ez dakit asko gustatuko zaiten, baina behin ja hori pasazala, egia dala, ez dakit, demostratu du aktore hona dala. Aurrekoan entzuten nuen, elkarrizketa batean, Ana Castillo aktoreak esaten zuela, elkarrizketatuak esaten zionan, azuk badaukazu, antzesterakoan, jarrera bat dala naturalistagoa, ez? Ez du asko exageratzen, horrela mugimendu asko sotiagoak ditu, eta esaten zion elkarrizketatuak Mario Casasek adibidez kontrakoa, ez da, exageratuagoa bere antzezle lanetan, eta Ana Castillo esaten zen, tirain esken Mario Casasen pertsonaiak orokorrean ez dira bate naturalak, eta denak daukate horrelako zerbait, ez? Oraingoan aipatuzu tikak, edo ez dakit zer daukaten, eta orduan exageratu egin behar ditu. Bai, eta batez personaje hau. Eta gira da Ana Castillo daukan personajea nahiko normala dala, modu batea esateko, baina egia da, beha askotan ikusi dugula, zuk esatezun bezala, Mario Casas ikusi dugu beti, thriller inguru baten, nun dena dan oso serioa, oso gorpuzkera ere, batzutan oso violentoa, eta Ana Castillo ikusi dugu gehienetan, pelikula oso naturalistetan, eta batez baita komedian, eta nik usteet jendeak daukala igual irudipen hori bera naturaltasun hortatik ikusteko, baina egia da pelikula honetan daudela biak oso ondo, eta Ana Castillo demostratu du pelikula honetan baita komedia oso ondo lantzen dula, drama bat jorratzen egon dare. Oso erantzun hona iruditu zitzaidan Ana Castillo-rena, ze iruditu zitzaidan elkarrizketatuak bazuela nolabaiteko xirikatzeko gogoa. Eta bere galdera horretan bazegoela Ana Castillo aktore hobea dela Mario Casas baino. Hori esan zuenean. Aurre iritzi hori edo nabaritu nion erdoan oso asko gustatu zitzaidan nola Ana Castillo buelta eman zion esan ez. Pertsonaiak ere beste eskatzen dizu joera bat edo beste joera bat, eraz? Ana Castillo aktore hona eta gainera jatorra. Orduan hau zinemaretoetan. Bai, estrenatu da, esango nuke aste buruntan estrenatu dala. Osak, bai, denok zineta ikustea. Badaukagu aitzaki bat, beraz, nola zen izena? Eskape. Eskape zinema aretoetan, Imanol González Gurrutxagaren gomendioa. June, zuk zer gomendatu nahi diguzu? Nere gomendioa telesail bat da. Han with Ani izena du telesaiak. Eta, pixka bat gaian hasi baino lehen jakiteko, ditu 3 sasoi edo denboraldi, Jesus. Eta 27 atal. Pixkat luzeak dira atalak, baina, da engantzatzen duten serioietako bat horrelako estilokoak gustatzen bazaizkizu. Kontua da, 1986 urtean, Matthew eta Marila izeneko anaia arrebek erabakitzen dutela mutil umezurtz bat adoptatzea. Eta Green Gables etxera eramatea. Eta non sorpresa, Matthew mutilaren bila joaten den momentuan, han neskatxoarekin topatzen denean. Kontua da, han badela umezurtegian ez den neska bat, oso irudimentsua, oso argia, eta oso berritsua. Ez da isiltzen ez da momentu batean, baduka irudimen handi horretatik ateratzen duen alaitasun bat denbora guztian eta inozentziatik egindako bide bat edo azkenean topatzen du mundu bat orain arte ez duena ezagutu, eskolan hasten du bere ibilbidea, lagun berriak egin behar ditu
Eta bada, hori, esan bezala, hain inozentea da, eta dijoa pixkanaka gauza ezberdinak ikasten, ezagit. Zu ere inozentzia horretan sartzea eragiten duela. Garai hartako arropa guztiak, etxeak ikusten ditugu. Eta niretzat, fotografia oso polita daukan telesail bat da, lasaia da, orduan bada, agian igande arratsalde batean lasai ikusteko telesail bat, ematen dizu alanolako pake puntu bat, naiz eta badauzkan bere trama gogorrexeagoak, badauzkan neska batek mutilekiko daukan harreman hori, edo orain arte hain idealizatuta daukan mutilekiko harreman horretan jasotzen dituen kolpeak, nola inguruan ilegorria den neska bakarra den, eta horrek ere eragina dauka. Eta, gaztelaniaz bada Ana de Tejas Verdes edo deitzen dute. Hori esan behar nizun, hemen nik han uizan enuen ezagutzen, eta zuk esan duzunean, pelikula hori aipatu nahi zenuela, pentsatu da, begira, ez dut ezagutzen, baina hau da, Ana de las Tejas Verdes, liburu eta pelikulan oinarritutakoa. Teia Berden, Ana, oso formatua, oso urte asko dituen liburu bat da, idazle kanadear batena, eta adaptazio mota ugari egin dira komikiak, liburuak, pelikulak, eta begira, enekien hau ere... Telesaia ere Kanadako telesaia da, bai. Lucy Montgomeryn telesaia da, eta Anne Shirleyren liburuan oinarrituta dago. Eta hori da nire gomendioa, lasai ikusteko telesail bat, ikusetek ere pixkat, tartean beste zerbait ikusten ari zarenean ere ikusi daiteken telesail bada, orduan, hori nire gomendioa. Osando, eta esan dugu Netflixen dago, ikusgai. Bale, osando, nik ere Netflixeko zerbait gomendatuko dizuet. Asalto al Banco Central izena du, eta da, azaroaren 8 hori zer izan zen, ostirala? Bai, ustet, bai. Ostiralean estrainatu zen telesail labur bat, eta gomendatzera nator, ze gaur zer da. Azaroak 11, puri-purian dago. Hau da, ezin da, puri-purianago dagoen telesailik ekarri. Necesito saber qué pasó. Sobra decir que esto es un atraco, ¿verdad? Yo me he limitado a cumplir un encargo. ¿Me estás diciendo que te encargaron robar el banco? Hoy se cumplen 3 meses del intento de golpe de Estado del 23 de febrero. El Banco Central de Plaza de Cataluña acaba de ser asaltado. No se trata de un robo. Esto podría ser otro 23F. Bartzelona, 1981 maiatzaren 23. 3 hilabete igaro dira zehazki diputatuen kongresoan estatu kolpea ematen saiatu zirenetik, badakizue, 23F ezagun hori, se sienten koño hori. Kaputxadun 11 gizon, Bartzelonako Banku Zentralaren egoitzan sartu dira. Lapurreta ikusgarri gisa hasten dena, laster bihurtuko da benetako erronka Espainiako demokrazia berriarentzat. Lapurrek 200 baitu baino gehiago dituzte bankuan, eta mehatxu egiten dute hil egingo dituztela gobernuak ez baditu Tejero koronela, hau da, se sienten koñoko hori, eta otsailaren 23ko beste 3 arduradun askatuko. Bereiek hori eskatzen dute. Eta badauzkate bertan, 200 pertsona bankuan zaudenak, langileak, egun horretan bankura joan zirenak, eta beraiek, hoxe, 11 gizon kontua da. Benetan Tejeroren jarraitzaileak dira, benetan Espainiako demokraziaren aurkako aldarrikapen bat da hau, guardia zibilak dira, militarrak, ala soilik lapurrak, eta hau dena aitzakia bada. Hori da abia puntua telesaiarena, eta hori gomendatzera nator, lapurretaren generoa ja bihurtu delako, lapurretaren historiak ja genero propio biakatu direlako, ez? Gaur egun daukazu komedia, daukazu thriller, daukazu beldurrezkoak eta daukazu lapurretakoak. Ze azken urteetan pila bat egin dira eta oso ospetsu egin dira. Tartean, La Casa de Papel telesaiak edukizuen ospearengatik. Orduan, lapurreten kontua ikustatzen balin bazaizkizue, oso gomendagarri hau, ziurren ikustatuko zaizue, niri egin zait pixka bat kopia pega. Ze kontua da, aktore batzuk errepikatu egiten direla. Beraz, La Casa de Papeleko Miguel Herran, Maria Pedraza, Jobik Euskerian eta Fernando Caio telesaio honetan agertzen dira.
Oda, lau badauzkazu ja, dagoeneko lau aktore, ezagunak La Casa de Papelen agertzeagatik, ari direnak, telesaio honetan, asalto al Banco Central izena duen telesaio honetan, berriro ere lapurreta giroan murgilduta. Tira, La Casa de Papel gustatu zitzaionari, agian esango du, ze ondo, ze ez da jarraipen bat, ze gainera esan dudan bezala 80ko hamarkadan girotuta dago, baina ze ondo, ze nik banuen monoa La Casa de Papel bukatu nuenetik horrelako zerbait ikusteko, eta gainera aktoreak beraiek balin badira, asko zobeto. Niri egin zait, pixkat sinesgaitzagoa. Aktore pila bat daude Espainian, eta egia da aktore hauek onak dirala, batzuk besteak baino hobeak, baina niri hobik adibidez oso ona iruditzen zait. Hobikek egin ditzake gauzak gehiago, honez gain, eta egia da honetan ez dela lapurra argazkilaria da, baina ikusten ari zara eta momentu batean esaten duzu, nik lau hauek ikusi ditut bilduta lapurreta bat izizketan beste telesail batean. Bai, pixka deiabu. Eta gero agertzen da Juan Jose Baiesta. Juan Jose Baiesta koindala gutxi egin duela telesail bat, Lucio Urtubiaren paperean kontatuz Luziok egiten zituen bankuetako lapurretak. Eta Juan Jose Baiesta telesail honetan lapurra da. Beraz, pixka bat iruditzen zait hartu dituztela. Venga, Netflix Espainia, ze lapurreta telesail dauzkago? Hau eta hau. Bale, hemengo aktore batzuk, eta hemengo aktore batzuk, eta egingo dugu lapurretei buruzko telesail berri bat. Orduan hori iruditu zait pixka bat, agian keinu bat izan daiteke, eta pixkat meta ikusentzunezkoa egiteko saiakera bat, baina niri, bai, ez, iruditu zait, pixka bat, bestela, premisa oso interesgarria iruditu zait. Hau gertatu zen benetan. Hau da, lapurreta saiakera hau, 1981ko maiatzaren 23koa gertatu zen benetan. Horrek niretzat ematen dio beste puntu interesgarri bat, ez? Benetan gertatu bali bazen, ikusteko agian, nola egin duten. Premisa ere, lapurretarena oso interesgarria iruditzen zait. Hau da, sartzen dira banku batera lapur batzuk, eta eskatzen dute, beraien motivazioa da guztiz politikoa, eta ez ekonomikoa. Baina gero zalantzan jartzen da, lehenengo ataletik zalantzan jartzen da, ea benetan hauek Tejeroren jarraitzaileak diren, edo soilik lapurtzera sartu diren, eta esan duten Tejerorena, ez da denbora irabazteko, edo beste polizia bat arduratzeko, kasu honetaz, eta ez agian lapurretetakoak. Beraz, premisa ondo dago. Ikusi nahi balin baduzu erraz ikusten da. Eta badauka gauza oso on bat. Dela, Maria Pedraza, aktoreak egiten du euskaldun baten papera. Maria Pedraza da Maider Garmendia telesaian. Eta ez du esaten aita. Esaten du aita. Eskerrik asko. Hor egon da norbait esan diona Maria Pedraza, ze Maria Pedraza ez da euskalduna, eta ez da euskaliztuna, baina norbaitek esan dio Maria Pedrazari ez esan aita, mesedez. Edo beste azento arraro bat esan aita, zezu euskalduna zara, bere aita etak hiltzuen, eta beraz berak hitz egin behar du horretaz, bere aitataz hitz egin behar du, eta orduan esaten du aita, nire aita, hau eta beste, mi aita hizo esto, mi tatata, no seke, edo aitarekin badaude estena batzuk, eta baita esaten du, aita aztu egin zait boltsoa bulegoan orain nator. Baina aita esaten du, eta orduan iruditu zait, hemen egon dela norbait, esan duena filtro bat. Maria Pedraza, hitzau horrela esan behar duzu. Berdaz, soilik horregatik, ni poztu nintzen, eta horregatik gomendatzea erabaki dut Asalto al Banco Central, Netflixen daukazue, ostiralean estrenatu zen, ziurrenik ikusiko zenuten ze asteburuan bolo-bolo ibilidea eta ardun agertzen zaizu Netflixen. Asteburuko ikusiena horrelako zerrendetan agertzen da. Beraz, horixe, Asalto al Banco Central azaroak zortzen estrenatua Netflixen. Eire? Zuk ze gomendatzen diguzu? Haure bai da, bolo-bolo da pelikula bat. Osa, Netflixen dago, bain dela urte betea eta esan zinemetan, nik zinean ikusi nuen ordun, baina guantxe jarri duen Netflixen, eta, bueno, ustet lehenengo ikusiena dela bai listetan, eta puri-purian dago. Pelikula da, El peor vecino del mundo, dala un hombre llamado Ove izeneko liburu baten, egoki itzapen moko bat, zinema.
Eta, bueno, oso pelikula entrañablia bezala da, naiz, ez dakit, sentazio oso egin, ez dakit, oso entrañablia esan dala hitza, sentsazio horrekin lagatzaizula. Eta da historio bat, gizon batena, Otto Anderson izeneko gizon bat, bere Andrea hiltzea, eta 73 urtekin bakarrikan gehatzea. Pittsburgh hiriko, suburbiotan bizitzen. Eta 10 gauta daola esango du. Osea, ja ez daka bizitzeko helburu ikan, ez daki ja jubilauta, ez daka zerreiteko, ez daka bizi helburu bat, eta orduan erabakitzeu, bere buruaz beste itia dela, erabaki onena. Eta hori, bere karakterra oso zinikoa bezala da, eta negatibismo horta saruta, bere buruaz beste egiten saiatzea. Baina justo, lehenengo aldiz saiatzanean bere buruaz beste egiten, bizilagun berri batzuk ezagutzen ditu, atea jotzeue, eta bere etxea preparatu dezekanean ja soga jarrita tetxotikan, batean atea jotzeue, eta ondoko familia hori bizilagun berri horiek ezagutzen ditu. Eta hori, historioa hortik handoa, oso polita da, ez dakit, Otto behare hasieran dala hola zinikoa, ez zaizu oso ondo erortzen da, amargau bat, baina gero azkenean ulertzezu zergatik handan. Baita ere bere gaztetako bidaia hortatik eramate izue, bere emaztia esan Sonia hori nola gogoratzeun, eta bueno, hori, nik uste oso bidaia polita dela pelikula hau, eta guantxe Netflixen jarri gu, eta orduan aitzeki hona dela berriz ikusteko. Tengo un gato. Cree que tiene que hacerlo todo por su cuenta, pero sabe que nadie puede. Saldi hori asko gustatzen zait, zuk uste duzu dena egin behar duzula zure kabuz, eta zuk egin behar duzula, baina badakizu zer ezin da. Eta aplikatu daiteke bizitzako gauza askotara, baina egia da, dena bakarrik zuk zure arazo guztiak, nahiz eta pentsatu hau niri gertatu zait eta hau nik konpondu behar dut, edo hau nire etxe barruko kontuak dira, eta orduan ez diet nire lagunei kontatuko, gure kontuak dira, ez. Bakarrik ezin da, eta ezin da gauzai ezin zaia aurre egin bakarrik, beraz, kontatu. Otok bizilagunek eskatzen duten bezala. Hori da. Osa, azkenean hori dara bai, laguntasun hori, nola jendiak laguntzeio azken baten daunzu lortetik atatzen pixkanaka, ez dakit, gauza asko gertatzea pelikula hontan, gauza asko gertatzeko behire bai, baina bai, pixo hondia daka bizilagun horiek, eta bakarrikan ite horrek, ez da ez dizula bakarrikan pasaber hortikan, eta hori, da pixkatu bai, mezua. Hemen txatean jarri dute, eta ez dut ulertu, Zagorka jarri du, nik ikusi dut Movistarren. Baina ez dakit zer ikusi duzun Movistarren... Eskape, ustet. Ez da? Bai. Zuk aipatuzun pelikula ikusula, ustet. Zuk zinemaretoetan dagoela esan duzu. Esan nuke aste honetan estrenatu dala zinetan, eta ez dut uste hoendik Movistarren ongo danik, baina... Gian beste zerbait ikusi du Gorkak Movistarren, eta hori falta zaigu, izen burua, ze gero gauza gehiago aipatu ditu, aipatu du Mario Casas bere aktorea, Mario Casas nire aktorea esan du, Gorkari Mario Casas gustatzen zaio, baina hori Gorka ez dakigu... Kerer ikusi du. Kerer pelikula ikusi du. Bale. Oso ondo. Bai, telesaia ez? Aipatu genuen, Kerer telesaia hemen, Lagoteleko telesaia. Beraz, begira ze ondo, ze fin Gorkak kasu egiten digula, eta guk gomendatutako gauzak ikusten ditula. Gorka kontatu zer iruditu zaizun, ze guk hemen kontatu genuen oso ona, baina ona bezain gogorra iruditu zitzaigula, beraz. Esango diguzu Gorka, zer iruditu zaizun Kerer? Horixe dio, baietz oso gogorra dela bai, da oso gogorra da, Nagore Aranburuk segulako papera egiten du, ez bada gogoraraziko diogu entzulei zer den Kerer. Kerer da Movistarrek egin duen telesail bat, 4 atal ditu eta bertan kontatzen du emakume baten historia, emakumea ezkonduta dago, 2 seme dauzka, koxkortuta daudenak, helduak direnak, eta erabakitzen du dibortzioa eskatuko duela, eta ez soilik dibortzioa baizik eta senarra salatu egingo duela, urteetan jasan dituen erasoengatik eta seme bat antza ados dago berarekin, edo behintzat bera babesten saiatzen da, eta beste semeak ez du
ez du ulertzen. Nagora Aranburu da esan bezala protagonista, izugarrizko lana egiten du, baina bueno, beste aktore ezagunak ere, beste aktore ezagun asko agertzen dira, eta guk hemendik gomendatu egiten dugu, ze oso interesgarria da hausnarketarako, genero indarkeriaz hausnartzeko, ze momentu batean, bat aipatzeagatik, semeak esaten dio amari, baina ama, aitak ohera lotzen zintuen harremanak edukitzeko, eta hartuan amak esaten dio, ez. Eta eskua ahoan jartzen zizun harremana edukitzera behartzeko, eta ez, eta orduan semeak esaten dio, orduan ezin duzu esan behartu egiten zintuenik, baina eske behartzeko modu asko daude, eta egian emakume hau ez du lotu ohera, soka batzuekin, baina emakume hau behartu egin du harremanak edukitzera, eta hau agian ez zaigu bainoikoa iruditzen, ezkonduta balin badaude, berez badagoelako harreman sentimental bat horrez, baina bueno, uste dut hausnartzeko oso interesgarria dela telesaia, gomendatu genuen, berriro gomendatzen dugu. Hori bai, nik bat egiten dut Gorkak dionarekin, izan ere txatean idatzi du, gaur kostatu egin zait lo egitea. Nik lehenengo 2 atalak ikusi nituen, eta gau hartan ere kosta egin zitzaidan lo egitea. Beraz, memoriak freskatzeko. Imanol, zu gomendatu duzu? Eskape. Nun ikusi daiteke? Zineetan guengoz. June, zu gomendatu duzu? Han with Annie eta Netflixen dago. Eire, zu gomendatu duzu? El peor vertido del mundo, Netflixen. Eta ni gomendatu dut Asalto al Banco Central, baita ere Netflixen. Baina saioa agurtzen joateko ordua iritsi zaigu, gustora egontzarete gazteak. Bepi. Ikasi duzu zerbait gaurkoan? Bai, zer den epogei. Zer den epogei bat, hori da gaurko. Eta Oporto. Eta ez joateko. Ez joateko Oportora. Hori da moralejarik handiena entzule, espero dugu zuek ere zerbait ikasiko zenutela gurekin hemen gaurko 2. kafean. Bihar hemen txekungo gara baita ere, goizeko 10 eta 5 zuekin. Garaiz irisen balin bagara, zeustu dut gaur iuntze partean hitzordu bat daukagula, gure Imanol González Gurrutxagak bere film laburra estrenatzen duelako zine bimain hori bihar kontatuko dizugu. Keep calm and 2. kafea.